Badirudi, goizeko tenore honetan zabalduko dutela ikurriña. Udal langile bat orain hurbildu da bosgarren masta horretara, sokaren lokarria askatzen ari da, bi soka ditu orain esku artean, erdi kiribilduta, erdi lotuta zeuden elkarri, eta askatzen ari da soka horiek, lotzen ari da mutur bat balkoiaren barruan ikurriñari, eta oraintxe igotzen ari dira ikurriña bosgarren mastak, eta zezenketetan esanen luketen moduan oiuak, txistuak eta txaloak bikruziferoari, esan bezala goizeko edo eguerdiko amabiak izateko 18 minutu falta diren honetan, Iruñeko udaletxeko fatxadan balkoi nagusian zabalduta Iruñeko bandera, Nafarroakoa, Espainiakoa, Europakoa eta baita ikurriña ere. Kanpaiotxak eguerdiko amabiak jotzear laurdenak dira hauek, eta amabi kanpaiotxekin batera oiua lendabizi eta txupina zoero. Pamploneses, irundarrak, viva San Fermín, gora San Fermín. Así da festa, así da. Así dira bederatzi eguneko festa mundua parekorik ez dutenak. Gora San Fermín! Paula Ramirezen eta Maria Kaladoren oiuak, formulazio klasikoa, ala arautua ordenantzan. Pamploneses, pamplonesas, iruindarrok, viva San Fermín, gora San Fermín! Festak estanda egin du, zapiak dagoeneko lotzen ari dira lepoetan. Horre ikusten dugu pankar...